kalidad. Ez da kapritxe bat. Hemen zaudetenak gehienak ezagutzen duzue pasaia, eta jakin badakizue azpiegituraren aldetik herri honek dituen gabezia izugarria. Ulergarria denez, Antxon eraikitzen diren etxe bizitzak Antxon zozketatu nahi genituen. Eta jakin zazue momentu honetan, barruti honetan, dagoen lokalik handiena eliza dela. Gorko ekitaldi honetan, eskakizun berezia egin nahi diogu Eusko Jaurlaritzari. Pasaiako herria jasaten duen utzikeria gainditu, eta Luzuriagako proiektuan aurrikusitako epeak bete ditzala eskatzen diogu. Bai lehenengo faseari zein bigarrenari dagokionez, izan ere, azken horretan gure herriaren biziberritzean ezinbestekoak izango diren azpiegiturak aurrikusten baitira. Behin betiko anbulategia esate baterako eta zarren etxea bidez. Bueno, buenos días y gracias por venir.